6 bertsolari, eta zazpigarrena Maialen Artzailuz Gaie Maile Hendaian. Bertsozale gazteenak izan zituzten gertuen albotik bea. Gaur da maiatzaren 3, ez? Eta izango da hemendik aurrera nahiko egun gogoangarria. Zergatik? Gaur lortu delako Euskal Herriaren independentzia. Azkenean, hainbeste urtez borrokan eginda gero, gaur lortu dugu. Eta, beraz, independentziarekin gauza asko egin behar dira, eta horietako bat da lehendakaria aukeratzea. Baina, ez dute bozkaketarik egin nahi, azken aldean komplikazio gehiagi da bozkaketak egitea, emaitzak ere etzaizkigu gustatzen, edo bai, baina. Eta orduan, pentsatu dute, atzeko hauei, ematea lehendakaria hautatzeko lana. Hauek bilduko dira eta hauek aukeratu behar dute lehendakaria. Baina baldintza bat jarri diete. Ezin du politikaria izan. Beste edozein, baina politikaria ez, mesedez, eskatu diete. Egun handia ailegatu da, gora Euskal Herria gora. Fuera Urkulluren korbata zarra, Talazerren alkandora. Lehendakari bat behar badugu, hori porrotx izango da, alde handia dagoelako, pailasotik pailasora. Bizi esperientzi luzea behar du, lehendakari denen gizan, libre ibiltzen dakienen bat, ez alderdien gerizan. Pentsalaria ta umoretsua, sartzen ez dena elizan, ta hori guztia ezin liteke, zakilixut baino izan. Zakilixutek pintalezake, baina igualez ontarako. Gaur dena dugu eusko ta euskal, ta agian betirako. Ni jatorra naiz, ni azkarra naiz, ta hitz egin dezaket alto, nire burua proposatzen dut, umilena naizelako. Arrazoi duzu, aupa alaia, fuera kostakta korbata. Lehendakari bat hautatzekotan, maili zergatik ez hauta. Neska gaztea ta lapurtarra, ze lehendakari aparta. Estereotipo denak hausteko, beltza izatea falta. Estereotipo denak hausteko, badugula neiko kemen. Lehen batu ginen baina hautatzeak, banatu gaitu dena den. Lan gogorrena bestei eman, hori ikusten da hemen. Zure ideia izan da eta izan zaitezu Maialen.